Honem esteko batekin, ezta? Bat. Hemen, horrela. Geixego, bai, nere hartu datua da, asko geixego, ere. Gurera, torri ban hartzea! Hapa, Iban. Ba, nik neurtu gondue gustora bere hankapelota baten diametro, da. Ze hankapelota, ose, hola? Ez, hankapelota, zango sagarra. Ni oso miki potola naiz, ose... Nire bai, asunto oso potola. Ez, Iban, biokigo alagea. Ez, nera maket oso potola duzketan. Hankaz ustartxua, gero, ustartu. Hankaz ustarrak oso potola duzket. Deitxo, esango izu zeman neurtu duen gaina, ontsi bertan momentu. Horago, horago, Iban. Zeman neurtu. Eskago, horago, horago. Zaz, zeman duzte zu neurtu. Horro, horro, horro. Ez dut inoiz zango sagarrik neurtu, Iban. Berroita, sentimetro. Berroita, sentimetro, kuadrika. Ate zangoa. Jarriko bazin dugu bizikletan Joseba Belokirekin parez pare, igual irabazi, Iban. Berroita mantiko ahi jitxiko, zan asuntu amen. Bueno. Ni neurtuko dio gero Josebari. Ah, vale. Irabazi izan zenun karrera. Bai, bizikletan hori da. Bizikletan, vale, vale. Bueno, asuntua da, gaur kontan, zuek zara zuziletan niri jarretzei ustea. Bai, bai. Seguro? Hori, zukere bagakiz. Dudatzea izatea. Ez, joe, Iban García. Nola ez, ba, nola ez, ba. Kar, gaur kontan, esan dut, normalien zara sozialak mobil baten barruen egotei. Baina zeatik ez, atea, asuntue, kanpoa, kalea. Da baina eko zetek bentatzen. Nola. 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 Eta baina da urte asko itezan bezala. Nundik noa, nola aileke, asuntue. Lazai, zuek ez egin zerre. Zuek ikusi bideoa goztatu, zen janik inden lana. Zara sozialak kanpoa atea ikut, eta jade paso igual, jarretzen egin bateo beste lortzene intenta horret. Beira. Venga. Hombre, kuadrilla, kaixo! Mamitxa initzen, nire Instagrama aktualizatzen pixka, ze azken ali honetan konturatu naiz, sare sozialak nire bizitzan oso presente daudela. Eta gaur kontan pentsatuet, zeatik ez atea nire sare soziala kalea jendeak jarraitze aldit sare sozialetan kalean, guazen ikustea. Kaixo, arratsaldeon, galdera bat, gauza bat, nahi duzu nire laguna izan? Nahi dezute nire lagunak izan? Nahi dezute nire lagunak izan? Gauzatxo bat. Hello darkness my old friend. Ah, bale, bale. Bai! Bai. Bai. Bai! Toma! Bueno, bai, jaur duen, atxe egin dut. Nahi duzu nire laguna izan? Bai, bai. Atxe. Venga, ba, zergatik, ez daukat Facebook, eh? Ez daukatzu Facebook, ez da zerre pasatzen orduan. Arraro, nahi. Atxe egin dut. I like, tintin, bidali, iradokizuna. Follow, hola, follow, jazta, followed. Bale, eta oso ondo ja laguna gara, betira. Bai, follow, epa, follow, follow. Galdera bat, mobi jamen daukezute? Atealek ez dute momentu baten zuen mugikorra, mobi ja gainen daukezute? Mobili gabe zaude? Eta Iban García jarraitze zute? Iban García. Zu bezalako jendeak gehiago behar da, mundu honetan. Bueno, zuk eirekin Instagrama, Iban García jarraitze zute Instagramen? Ke? Ez. Jarraitze zute Iban García betxu, ba, nik jarraituko ez zute, behiru. Behin irekitze zure Instagram aplikazioan, berezu. Sartu hor Iban García betxu. Ba, imertze, segir sakatu, bale? Segir sakatu, hola, de maravilla iruitzezat. Jasta, zuen bizitzakin jarraitu laik ez dute. Jarraitzen dez dute. Iban García. Ai, aman, eri jarraitzen zu! A ber, ja ez, leno, bai. Seitzen izun. Abaine. Osa, lehen segitzen ziazun da guainez. Bai. Nola ja ez leheno bai? Ah, bai, oantxe jarraitu izu. Zer indenik hau merezitzeko? Oh, de maravilla! Eta hoi, segir, eman. Bekin, bekin, bede baka. Bai, bai. Bueno, bede baka igual ez. Ai ama jarraitu izu bimuxu. Bimuxu. Ai ama. Bale, jarraitu, jarraitu. Guain zuk, eh? Bueno, gero arte! Aio, majas! Bai! Aio, aio! Agusti hori izan, Aioan. Promozio kampaina bat? Jarraitzaileak irabazteko? Zeratik jendea lehen jarraitu ziren eta baina? Guazen galdetzera. Tolosa eta Tolosaldeko publikoa zuetako nork zenbatek jarraitzen duzue Iban García. Altxa besoa. Epa, Iban! Epa! Epa! Gero merinda doblea da nontzako, bai? Vale. Egia da, egia da. Hemen, da, tendentzia bat esatean da. Zakitxo. Aprobetsatuko, Antxon, guk ere badauzkagu. Zein jarraitzeu, zein jarraitzeu amendi? Instagramet. Antxon Telleria Instagramet. Antxon Telleria. Batek bai! Aaaaaa!
ondo. Oin du jamen hello, darkness, my old friend. Gure arrobia daukagu hemen, Iban? Asuntu hola da, Julen, eta Antxon eta Zurine, lasai. Zurine ez dauka Instagram. Bueno, baina asuntu hola di jueta, kitxo. Txutxo, pikatu egin, Antxon. Pikatu egin da, Antxon. Ah, ba, ah, lasai, Antxon. Fastidia. Kolpe gora izan da, Antxon. Zeratik izen laike, Antxon. Neri jarraitze, zuri ez? Ez que bi lagun, soilik. Bi lagun? Eta neri... Itxaron, itxaron. Berrogeita zen. Pirapu, zu jarraitzen hau zu Instagramen? Pirapu, benetan! Pirapu, serion! Ez ez... Ez ez... Nik honekin enun nahi zure bihotzien minik eman, Antxon Tellería. Nahi nun errealidade bat, erakutsi. Iban, ba, benetako laguna kalean daude. Beharko, Antxon, bestela. Nahi nun errealitate bat erakutsi Euskal Herriko jendeai. Bestela, derra daude, Iban García, zerriazko oso politiak. Aio!